Beraz, maitiu naiz, nire izengoitia erabiltzen dugu aekan beste maitena baita gau eskola honetan. Eta 37 urte ditut, nire laugarren urtea dut aekan, irakasle gisa. Eta horra, azkaindaja naiz. Duela urte batzuk erabaki nuen be euskaltegira joaitea eta barnetegiak egitea, nire euskara hobetzeko, ikasbitik ateratzen bain nintzen. Eta ondotik gustatu zitzaidan pila bat eta ohartu nintzen ez hainbeste irakaskuntza, baina transmisioa gustatzen zitzaidala. Beraz, hortan hasi naiz eta pozik. Beraz, bai, urepelen arduratu nintzen pixkat urepeleko barnetegiko biziaz. Beraz, alde batetik gustatu zitzaidan pila bat begiroa, jendearekin elkartzea eta ez dakit hilabete batez euskaraz aritzea. Hau siur. Gero antolaketa ez zait hainbeste gustatzen, beraz egiten nuen gogotik, baina nahiago dut irakatsi eta kurtsoak landu, saiatu ez dakit lanketa desbertinak serkatu eta nire kurtsoak landu nahiago ditut. Bai, beraz aurten pixkat berezia izan da, kurtso gehiago izan baititut, beraz kasik lan postu betea dut. Maila desberdinak, talde desberdinak, erronka desberdinak ere. Baina iruditzen zait urte batetik bestera beti desberdina izaten aldela. Eta nire ustez ez aspertzeko lan honetan, ez dakite bakarrik lau urte zaritu naiz, baina uste dut beti gauza behiak sarkatu behar direla. Ez dela inoiz zure xapinetan egon behar, bai? Xapin zaharretan ez. Lan honek badu zentzua niretako eta horrek badu garrantzi handia. Eta bikaina da ikustea jendearen aurrerapenak naiz eta ez diren ohartzen beti. Aski aho naiz batzuetan entzuten ditudalarik nire ohiko ikasleak. Urte batetik bestera aintzinatzen, naiz ikusi nintuen ninak eta hiru urteren buruan jadanik ari dira ongikoa. Betetzen hau. Hasetzen hau. Bikaina.